Apa. Bueno, Takihiko Bayashiren liburu hau gomendatu nahi zuet. Takihiko Bayashi idazle komunista zen, japoniarra. Eta idazle realista zen, hango langile gatazken eta hango langile eta nekazarien bizitzai buruzko novela realistak egiten zituen. 1900 inguruan jaio zen. Eta ez zuen asko iraun ze azkenean bere ideia sozialistengatik poliziak atxilotu eta akatu egin zuen. Liburu honek, euskaraz dagoen liburu honek, haren bi novela sartze ditu. Bat, nagusia kanpoan bizi da. Nagusia kanpoan bizi da izenburua. Eta nekazare batzuen historia kontatzen du, Ese izeneko herri batean gertatzen dena. Eta han nekazare dituzten arazoak nagusiekin eta lanordu gogor eta luzen inguruko historiotxo bat kontatzen du. Eta azkenean nola langileek lotzen dioten horri kontra egitea. Eta bestea, 1920ko martxoaren 15 du izenburua. Erde biografikoa da, eta hontan datza talde sozialista bat, haien etxe moduko batean, poliziak nola atxilotzen dituzten eta kartzelera ematen dituzten kalabozura gaua pasatzeko. Eta erde biografikoa da, ze Kobayashi bera ere askotan atxilotu izan zuten, azkenean poliziak hil egin zuen eta asko gustatu zait zizkit bi ipuinak, bi novelak. Zagit, niri historia asko gustatzen zait, eta klaso borrokaen historia nire asko interesantia daukat. Eta oso errealista dia novela hauek, eta erakusten duten nolagoa zen bizimodua, langile bizimodua Japonian eta mundu osoan gertatzen den zerbait da, baina Japonian bereziki nola gertatzen zen. Eta historia gustatzen zaion edo zein eta fikzioan pixka bat aspertuta edo nekatuta dagoen norbaiti asko gomendatuko nioke.